Bueno, gure ikerketekin jarraituta eta batez ere ardiekin, latxa esnea ekoizten duten eta esne horrekin gazta batez ere Idiazabal gazta egiten duten artalde batzuekin aritu ginen lanean, beste proiektu batetan, Soste Pasto izenekoa, eta hemen ikusi nahi genduna zen batez ere alde batetik larreak aztertu genitu, aipatu dizkizuedan emaitza guztiokin, eta bestetik ikusi nahi gendun, konparatu nahi gendun bailarako belardietan eta bailarako ikuilu baldintzetan azten diren artaldeek eta mendira, udan mendira igotzen diren artalde horien artean, ekoizten diren esne eta gazta artean ze desberdintasun zeuden nutritiboki aztertuta. Nolabait, elikagaien kalitateari dagokionez. Eta, elikagaien kalitate eta segurtasunean lan egiten duten talde batekin elkarlanean aritu ginen proiektu honetan, eta ikerlari hauek ikusi zutena zen, gaztaren ezaugarri nutritiboak hobeak zirela mendian larratzen diren artaldeetan, bailaretan larratzen direnak baino. Ikerlari hauek ez dute proteina eta gantza era orokor horretan aztertzen, baizik aztertzen dituzte gantz mota desberdinak. Aztertzen dituzte tokoferolak, aztertzen dituzte vitaminak, aztertzen dituzte, hau da, oso azterketa sakona egiten dute, eta ikusi zutena zen mendian azten diren, edo mendian bazkatzen diren artalde hauetatik ateratzen den bai esne eta bai gaztetan agertzen direla nolabait osasuntsuak kontsideratzen diren gantz azido gehiago. Hau da, produktu osasuntsuagoak lortzen direla mendiko larreetan bazkatzen diren artalde horietatik. Hor, egin ziren analisi batzuk eta berezten dira ongi esan bezala, bi sasoi desberdinetan eta zeintzuk diren mendikoa, zeintzuk diren bailarakoa. Baina, nolabait, hau besterik gabe argitaratuta daukagula, hau esan nahi dut, ez da, esan nahi dut, gure ikerketek ematen duten bermea da atzerriko adituek ebaluatu eta zuzendu digutela, eta hau argitaratuta dago, eta emaitza hauek nahi izan ezkero eskura dauzkazue. Ez dute zer hitz egin adierazle sozioekonomikoez, hau da, nola esan dizuke, la pregunta del millón esaten dana, ez da, eta errentagarria da guzti hau, ez, abetzentza sistema hau, oso zaila da jakitea errentagarria den, hala ez zergatik, errentagarritasuna neurtzen delako ikuspegi zehatz batetik, eta behar bada aldatu beharko litzatekeena da errentagarritasuna neurtzeko era. Eta ez errentagarritasuna momentu honetan eta beti neurtu dugun bezala. Eta hori da alde batetik gauzat, eta beste kontu bada askotan hartzaile abeltzainek ez dutela nahi izaten datu sozioekonomikoak ematea. Orduan guk inkestetan eta ahalegintzen gara, baina askotan ez dizkigute ematen. Orduan ezin izaten dugu ebaluatu benetan guk aztertu ditugun hartzailea, guk aztertu ditugun eskualdetan benetan balantze sozioekonomiko hori ezin izaten dugu egin. Orduan egin ahal izaten dugun gauza bakarra da modu ofizial baten bai ministeritza, nekazaritza ministeritzak eta bai Eusko Jaurlaritzak jasotzen dituzten datuetatik analisi batzuk egin eta ikusi ze joera ikusten dut, baina ez guk aztertzen ditugun zehazki gure hartzaileekin. Guk ahalegin txiki bat inen dut eta besterik gabe jakin dezazuen, konparatuz gazta egiten duten hartzaileen kasuan edo soilik esnea saltzen duten hartzaileen kasuan, gaztagileak dira askoz autonomoagoak, diru sarrera gehiago dituzte eta beraz diru laguntza gutxiago behar dituzte. Hau da, autonomia maila edo dependentzia maila diru laguntzena, gazta egiten duten hartzaileen kasuan 26% da, eta soilik esnea saltzeaz bizi diren hartzaienak diru laguntzen dependentzia 63%ra igotzen da. Orduan,
Zergatik diferentzia hau, batez ere gazta salmentatik hartzaileak nahiko ongi ateratzen duelako eta horrek konpensatzen du pixka bat bere diru laguntzekiko dependentzia hori txikiagoa izatea. Noski hartzaile guztiek ezin izaten dute gazta egin eta baina bueno. Eta hauxe da nolabait abeltzaintza eta klima aldaketaren inguruko audiobisuala. Jarriko dizuet eta ondoren komentatuko dugu, Ikertzaileen azterketen arabera, gizakiek eragindako berotegi efektuko gasen emisioen 14% abeltzaintzak eragindakoak dira. Industriaren eta garraioaren emisioak erregai fosilek eragiten dituzte. Nekazaritzak berriz, jatorri biogenikoko metano eta oxido nitroso gisa isurtzen ditu gas gehienak. Hala ere, hausnarkarien metanoa ez da ikatzak edo petrolioak sortutako CO2 gasen berdina. Erregai fosilak erretzen ditugunean, CO2 berria isurtzen dugu atmosferara. Eta honek 100 urte irauten du, lehendik pilatuta zegoenari gehituta. Metano biogenikoaren kasua desberdina da. Belarrak eta gainerako landareek atmosferako CO2 hartzen dute fotosintesiaren bidez. Animalia batek ura jan eta korrok eginez metanoa isurtzen duenean, hori ez da atmosferako metanoaren estok garbira gehiz. Izan ere, metanoak ez du luzaroan irauten atmosfera. Hamarkada bat igar ondoren, metano hori CO2 bihurtzen da berriro, fotosentian erabiltzen dena zikloa itxiz. Prozesu hori behin eta berriro errepikatzen da. Industrian eta garraioan berriz, isurpenen 100% CO2 berria ekartzen diote atmosferari. Milioika urtean zorupean egonen karbonoa alegia. Demagun, atmosferako CO2-aren estoka urez betetako bainuontzi bat bezalakoa dela. Bainuontzia atmosfera da, ura CO2 atmosferikoa, iturriko zurusta CO2 emisioak dira eta ustunekua atmosferatik CO2 kentzeko berezko gaitasuna da. Industria iraultzaren aurretik, ur zurrustaren kantitatea ustubidean zijoanaren berdina zen. Beraz, bainuontziko ur maila ez zen aldatzen eta hala gertatzen zen atmosferako CO2 kontzentrazioarekin ere. Industria iraultzak oreka hori irauli egin zuen iturria oso azkar eta bortizki irekiz. Horren ondorioz, atmosferako CO2-aren kontzentrazioa hazi eta hazi eginda lurra berotuz. Hala, CO2 atmosferan egonkortzeko iturria itxi egin behar dugu. Horrek, zalantzarik gabe, energia berriztagarrietara azkar aldatzea eta energia gutxiago kontsumitzea eskatuko du. Lehenago aipatu dugun bezala, hausnarkarien metano biogenikoa beste kontu bat da. Izan ere, metanoa berehala bihurtzen da CO2 biogeniko. Ustubidetik doan ur kantitatea iturritik ateratzen denaren ia berdina dela esan dezakegu beraz. Eta horrek, berdin segituko du datozen urteetan, hausnarkarien kopurua handitzen ezpada. Grafiko honetan, Europako ardi eta hauntz sektorearen metano emisioen joera ikus dezakezue. Emisio horiek 3% murriztu dira urtero. Oxfordeko Unibertsitatean garatutako neurketa metodo berri bat isurpenak berotzearekin lotzeko gai da. Honek erakutsi duenez, sektore horrek ez du atmosfera gehiago berotu. Beraz, ardiek eta hauntzek Europan etorkizunean eragingo duten berotze efektua neutraliza dezakegu uneko emisioei eutsiz gero. Are gehiago, ardiek isurtzen duten metanoa urtean 1% murrizten badugu, atmosfera hozten ariko gara. Erregai fosilen kasuan ordea, emisioak erritmo berean murriztuko bagenitu ere, oraindik ere berotze handia eragingo genuke. Baina kontu honetan, dana ez da metanoa. Berotegi efektua eragiten duen hirugarren gasa oxido nitrosoa da. Atmosferan 100 urte irauten du eta tona bat oxido nitroso 275 tona CO2-ren baliokidea da. Klima aldaketari eta lurrari buruzko IPCC taldearen azken txostenaren arabera, larreekin lotutako abeltzaintzak eragiten du nekazaritzako oxido nitrosoaren guztizko emisioen erdia baino gehiago. Baina balio hori eta abeltzaintzako oxido nitrosoaren eta simaurra erabiltzearen beste balio batzuk gehiegi balioetsita daude IPCC-ren 2006ko gidalerroen emisio faktoreetan oinarritzen baitira.
Gidalerro hauen azken eguneratzearen arabera, artzaintzaren oxido nitrosoaren eta mindak erabiltzearen emisio faktoreak gehienez ere aurreko aldian kalkulatu zirenaren erdia dira. Azken puntua, gaur egun jende askok eskatzen du hausnarkaria ezin da desagerraraztea, berotze globalari aurre egiteko. Larreko hausnarkaria ezin da biodibertsitate handiko larreetan bizi da. Baina metano kantitate handiak isurtzen ditu, eta zenbat eta belar eta zuntz gehiago eduki haien dietak, orduan eta metano gehiago sortzen dute, ekoizpenean erregai fosil gutxi beharra dute ere. Hala ere, larreko aberburuak iraganean basoko belar jaleek betetzen zuten espazioa hartzen ari dira, eta haiek behar zuten belarra jaten. Biek txoko ekologiko bera hartzen dute, eta larreetako zelulosa biderritzen dute. Kenduz gero, basoko beste belarjale batzuek ordezkatuko dituzkete, eta haiek antzeko metano emisioak eragingo dituzkete, iraganean gertatzen zen bezala. Era berean, labore gehiago landatu beharko lirateke hazienda elikatzeko, larre sistemen galera konpentsatzeko. Abeltzaintza intentsiboa litzateke eta metano gutxiago sortuko luke, baina erregai fosilen erabilera eta oxido nitrosoaren emisioak gutxienez